Male naiz, eta aurtengo Euskaraldian ere buruai erronka bat jarriko jot. Baina egia da, kontuatzen naizela egoera batzutan, adibidez Donostia juten naizenean unibertsitatea, egunero taberna berdina juten naiz kafea hartzea, eta ni beti lehenengo hitza tabernari euskaraz hitz jot, baina tabernaria beti gazteleraz erantzute. Zer gertatzen zaitolako egoretan, nire bai gaztelera pasatzen naizela eta elkarrizketa gaztelera utxian izaten ditugula. Orduan, nire aurtengo Euskaraldian erronka bezala, jarri nahi dut elkarrizketa elebidunak inungo erreparo eta naturaltasun guztiakin izatea. Azkenean, olako egoretan ez beti saiatze gehalako nik usteet beste pertsona erosogo sentitzeko gu ere gaztelerara pasatzea eta gazteleraz hitz egitea, eta benetan azkenean nik kontuatzen naiz olako egoretan ni naizela deseroso sentitzen naizena. Orduan, aurten ni hau bizi izango naiz eta saiatuko naiz elkarrizketa elebidun gehiago izaten. Aurtengo Euskaraldirako nire erronka jangelako umeekin euskaraz egitea eta eginaraztea izangoa. Hortako, ni hau bizi. Manu naiz, Zubitarra naiz, euskara ikasten ari naiz eta aurten Euskaraldiko erronka da euskara jakitea eta nire seme-alabak eta bilobak euskara egitea. Herrian integratzeko eta lagunekin hitz egiteko euskaraz, jakitea. Eta ni belarri prest. Ez daukat oso ondo pentsatuta zein, baina arronka asko dauzkat. Ni beti esaten dio nire ingurukoei euskeraz egiteko nirekin, beti euskeraz, eta ni azken boladan gero eta gehiago jotzen dut erdera da. Erronka izango da, lasai hau hitz egitea, erosago egoteko, eta hola jarraitu, jota fuego euskerak saiatzen, eta hauetzen. Euskaraldia hemen dago. Eta nire helburu nagusia aurten, izango da erderaz egin eta euskeraz hitz egiten ez duen horiekin dinamika aldatu eta euskeraz hitz egin. Ni aurten, belarri prest izango nahi. Euskaraldi ikagonbitea dela eta nire Euskaraldi honetako erronka nagusia ingurukoekin itanoz aritzea da. Beldurrak uxatu eta eman izena ikaldia.eusen.